esku dago genozidio hau geldiaraztea, herrietan, auzoetan, hirietan, toki askotan ekimenak, hitzaldiak, elkarretaratzeak eta egiten ari gara Euskal Herrian, bai Euskal Herrian, bai Europan, garrantzitsua da Europa mendebaldean kalera ateratzea eta Israelek jakin dezala argi eta garbi herria egiten ari den, Israel egiten ari den genozidioaren aurka dagoela, Palestinak defendatzeko eskubidea duela, herritarrek defendatzeko eskubidea dutela, eta bueno, horregatik nahi dut gonbidatu, ba, bueno, egiten ari garen kanpaina, boikota, desinbertsioa eta zigorren kanpaina horretan parte hartzeko, eta Israelgo produktuei boikota egiteko. Sarean sartu ezkero, edozein tokitan, edozein zeratan, aurkitzen alditugu ze produktu diren, eta, bueno, pos, garaia da, produktu horiek ere boikota egiteko, eta Palestinaren alde jartzeko. Saliman munaman, oganiman mukarrama, saliman munaman, oganiman mukarrama. Eta gainera, bueno, deialdi zabala egiten dugu, bakoitzak ere, bueno, bakoitzari ongi iruditzen zaion aldarrikapenak edo pankartak edo denalakoak hartuta etor dadin aderazpen askatasunean. Eta Baluarteko plazatik, guerdiko amabietan, abiatzeko, igandean bertan, Israel, Palestinan egiten ari den genozidioaren aurka, zera gure gaitzespena adierazteko. Muhammada wa aishan al-munakkada la nu